Imaginatzen duzu hiria urte batzuk barru? Horrela ez, behintzat. Europan, hiri askotan galdetzen ari dira nola bizi nahi duten etorkizun hurbilean. Batzuek hazkunde orekatuaren alde egiten dute, beste batzuek hurbileko hiriaren kontzeptua lantzen dute, eta badira biztanleen zoriona lortzea xede dutenak ere. Hala jaina, topera! Eta honako ulertzeko egiten dute. Hiri baten aurrerapena ez dela soilik bere egituretan edo bere hazkunde ekonomikoan neurtzen. Bertan bizi direnen eguneroko bizitza nola hobetu daitekeen neurtzen baizik. Donostiarra 2040, Donostia Europako bizikalitate handieneko hirien artean finkatzeko anbizioarekin sortu da. Etorkizuna ez baita eredatzen, hamarkadaz hamarkada irabazten da, ideia berriekin eta ahots berriekin. Donostiarra 2040, datozen urteetan Donostian nola bizi nahi dugun galdetzera gonbidatzen gaitu. Baina oraina alde batera utzi gabe. Izan ere, egunerokoari erreparatzea eta etorkizuneko ikuspegi estrategikoa osatu egiten dira. Kaixo. Donostiarra 2040 solasaldi kolektiboa da. Aurrera begiratzeko eta komunitate gisa datozen urteetan nola bizi nahi dugun galdetzeko gonbidapena, 7 esparruan diren bidez. Etxebizitza eskuratu ahal izatea, auzo bizi eta ondo hornitutakoetan. Hurbiltasuneko hiria, eguneroko bizitza erraztu eta aukerak lotzen dituena. Ekonomia sendoa, berritzailea eta ezagutzan oinarritutakoa. Zaintzen hiria, pertsonen arteko laguntza sareak indartuko dituena. Segurtasuna, bizikidetza eta kohesio soziala. Identitatea, gure kultura eta Donostiako talentu sortzailearen nazioarteko posizionamendua. Eta erakundeen, enpresen eta gizarte zibilaren arteko aliantzak edo elkarrizketa. Herritarrek, adituek, gizarte ordezkariek eta profesional publiko eta pribatuek osatutako lantaldeek gogoeta egingo dute erronkak identifikatzeko, agertokiak imaginatzeko eta ekintza zehatzak proposatzeko. Datozen urteetako bidea markatuko duen ibilbide horri partekatu batean, Donostia Europako hiri oparo eta zoriontsuenetako bat izan dadin. Gure historiak erakusten du, Donostiarrok garaian garaiko erronkei aurre egiteko elkartzen garenean, iristen direla aurrerapen handiak. Batera, bagera. Interesatzen altzaizu. Donostiarra 2040, topera.